Beti izan gara gizartea, berdintasunaren alde egon garena eta konpromiso hori agerian geratu dana, baina uste dut azkenengo urte hauetan izugarrizko jauzi kualitatibo bat egon dela eta hori ikusi dezakegu adibidez martxoaren 8ko mobilizazioetan, bai 2018ko eta 19koan, ez? Eta bultzada horretan, edo jauzi kualitatibo horretan, ze bultzada egin dute erakundeek, eta zein egin dute herri mugimenduek, mugimendu feministak esaterako, ez? Baina balantza horretan, herri erakunde non egon dira eta non egon da kalea edo herritarrak beraien non egon dira, zure ustez? Nik uste dut funtsezkoa dela mugimendu feminista eta kaleak eragindako presioa eta beharra, eta horrela adierazi da batez ere berdintasunerako legearen ebaluazio kualitatiboa egin dugunean, hor argi geratu da gure gizartea berdintasunaren alde dagoela, konprometituta dagoela, eta gero eta exigenteagoa berdintasunean aurrera egiteko. Beraz, horrek ere behartzen gaitu erakundeetan gauden hoi, bide honetatik jarraitzera eta betidanik lan egin bada ere, orain indar handiagorekin, ezta?